Sanse, Realaren bigarren taldeak, Logroñez hartuko du hemen, 12etan hasiko den norgehiagoka izango da, 34. jardunaldia. Zuzeneko emanaldi bat egingo dugu, Sanse eta Logroñez artean, da, bigarren B mailako partide bat. Gaur egun, Euskal Telebistak, batez ere bigarren B futbol maila ematen du, beste eskubideak ez dituelako, telebizio publiko batentzat ja futbola, goiko futbola eskapatu intzaigu, eta horregatik, bigarren B maila, Euskal Herriko taldea batez ere jaramonik egiten diogu, eta baita ere neskei ere, naizta gero eta zailago izan eskubideak Euskal Herriko futbol taldei, neskei Euskal Herriko futbol taldei jarraipena egiteko. Hemen ikusten zenez, ja iritsi geha partida eguerdiko 12 da, eta gu goizeko 9 hasiko geha montaketa hau. Berbioski, Errealarekin ados jarri ginean interesak genuelako partida emateko, eta berbioski balan batzuk egin behar da, Errealarekin harremanetan jarri, baimenak lortu, ona montaketa guztia egin, kamararen kokapena, jendearentzako akreditazioak, bi komentarista izango ditu, Juan Alarrañaga Errealean gare batean izango kapitaina, eta Espainiako Liga Txapelduna izatea, oizko komentarista gurekin, eta Naxari Altuna, gure espezialista futbolean. Eta ikusten dezunez, lau kamara ipiniko ditugu, partidori segimento egiteko, eta hoixe, eta beste, hemen, badakizu, audio teknikari bat badago arduratu egiten dana, ingenieroa, realizadorea, realizazio laguntzaileak, eta hoixe. Eta, retransmisio normal bat da, hoi da. Zer despliega egiten dugu? Ikusi, esan dizuena. Andamiak ipintzen ditugu, UMA, kamarak, audioa, eta montaketa guztia egiteko, jego 11 ja presioan bergia. Proba guztiak eginda, eta bar. Hemen urteak daramatzagu, bigarren B mailako futbola sustatzen, bultzatzen, barrutik, sakon, lantzen, emanaldiekin, eta emanaldiekin batera erreportaiak ere lantzen, orduan protagonistak gertutik, barrutik ezagutzen, eta oroar, oinarrizko futbola dana. Ez hain profesionala behar bada, profesionala diot diruz, eskerrona handia da, gero iskanaka futbolari hauek bidea egite dute, goiko taldeetara, goiko mailetara, eta oso pozgarria da ikustea nola hazten diren, ez bakarrik filaretako futbolaria, baizik eta, hemen denetari daude gazteak, veteranoak, gaur adibidez hemen Logroñezen euskal jokalari bat jarraituko du, erreportaiare egin dugu berarekin, Cesar Kaneda Gasteiztarra, 40 urterekin bera da, bigarren mailako jokalaririk veteranoena. Eta hortaz hemen, era guztietako futbolari bat egite dute, eta guk alegin egiten dugu hori alik eta ondoen jendeari helaraztea.